Elkartu gara aurtengo inauteriak ospatzeko, da, egingo dut aurkezpena era apur bat berezi baten. Irakurri kontatuko dizuet historia bat, bale? Hasi egingo gara. Bazen behin, Santurtzi izeneko aldea guai batean, bizi zen neska mutil talde alai eta zoriontsu bat. Bakatu. Horren ondo montatzen ziren euren artean, ezen ospakizun berezi bat antolatu behar zutela, erabaki baitzuten. Pentsatzen jarrita, urtero inauteriak ospatzeko elkartuko zirela erabaki zuten. 6 taldeetan banatuta, bakoitzak bere kabuz prestaketa lanetan murgildu ziren. Lan txurduna burututakoan, ospakizunaren eguna iritzita, prestatutakoa besteen aurrean egiteko unea ailegatu zen. Hau honela, lehenengo taldearen txanda heldu zen. Beraiek, hartzain gezurtia izeneko ipuina ardatz hartuta, besteei eskaintzeko ikuskizun paregabea prestatu zuten. Eta hementxe ditugu lehenengo mailako neskamurila. Jaso ditzagun txalo bero batez bezala.
ezin hobeto zijoa. Bai jauna, denak ari ziren primeran pasatzen. Elkarren artean gozatzen, egun borobila izaten. Hala zeudela, hirugarren taldearen aldia iritsi zen. Beraien ikuskizuna Peter Pan eta Kanpanilla delako ipuinean oinarritu zuten. Hirugarren mailako umeak gurekin daude. Jaso ditzagun, txalo artean mesedez. Murgildurik zeudela, laugarren taldearen txanda ailegatu zen. Egurgile zintzoa izan zen haien lana prestatzeko operatu zuten ipuina. Logikoa, haiek ere zintzoak direlako. Edo ez? Beno, utz dezagun kontu hau beste baterako eta txalo zaparrada bat ez jaso, mesedez, laugarren mailako neskamutika.
Show you to the tongue, get your left cheek, show 'em on tip now. Bring that body in my way, and take it off my brain. Aurrera jarraitu baino lehen, komentatu egin didate bosgarren mailatuek hainbat neskamutik falta direla, kontuan izan, bale? Asko dira, dantza pentsatuta zuten lanak egoteko, eta bueno, hori, falta direla batzuk, zer egingo dugu baina. Aurrera bat. Urreko taldearen unean heldu zenerako, argi zegoen inauteriak elkarren artean ospatzearena, ideia bikaina izan zela. Bosgarren taldeak bere ikuskizuna Ameriko Zirularia izeneko ipuinean oinarritu zuen. Hementsa ditugu bosgarren mailako umeak euren lanak geuri eskaintzeko asmotan. Txalo bero bat eurentzako, favorez.
baina jaia bukaerara ari zen iristen. 6. taldearen aldia heldua zen. Jaiaren amaiera alegia. Azken ikuskizuna, Berunezko soldadutxoa delako ipuinean oinarritu egin zuten. Jaso ditzagun eskusarta batez, 6. mailako neska mutilak.